Neka eta Josetxo gara, eta Apaiziartzan gaude. Hau da gure lan eremua. Nekazaria gara, agroekologian aritzen gara, kontsumo taldea ditugu, eta baratzagintzara dedikatzen gara. Baratza egiteaz gain, hemengo entornoa zaintzen saiatzen gara, altzadiak eta berreskuratuz, eta baita ere ari gara ezibiziak sortzen fauna gorde dezala, ez? Josetxo naiz, Altsasuarra. 2011-tik nabil nekazaritzan. Honera etorri nintzen pixkat lurraren defentsan, izan ere mehatxatuta zegoen Gaintxurizketako zonaldea, plataforma logistiko batengatikan, eta hori dela eta hasi nintzen jarduera honetan. Eta geroztik, 12 urte pasa dira. Neka naiz, 55 urte ditut, eta duela 34 urtez okina nintzen, da ja lehen sektoren bueltan nebilen, azoketan eta gaur egun arte, oain momentu honetan baratze zainanaz, bizitzakona ekarri nau, eta egia esan oso konten nago. Bueno, gauza da, traktorea puskatu nintzaigula, kriston aberia eukidula, 5.000 euroko aberia izan du degula, eta gu nekez aritzen gehala soldata minimo bat ateatzeko eta ezin dugu kosto hori asumitu. Orduan egin dugu diru bilketa hau, crowdfunding edo esaten den bezala gaur egun, ze zuen laguntza ezinbestekoa dugu gure jardunarekin jarraitzeko. Leheno eskulan gehiena, lan gehienak egiten genuen eskuz. Eta traktore honek errestu digu lana pila bat. Izan ere, 3 hektarea baratza kudeatzen dugu, eta ezinbestekoa bilakatu zaigu honen laguntza. Honi gabe izango litzateke sekulako atzerapena.